Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zemu zaudete? Gaurko grabaketa hau azkenengoa izangoa. Ze gertatuko da leire hurrengo astean? Datorren astean dakau klasia parrokian, bale? Aste artean, 5 parrokian, Pedrokin emango deu. Ta gero, Oporrak. aste santuko porrak. Ze ondo. Así que disfrutatu, espagai. Bai. Segurazki, ez? Aste santu eta gero, zeingo deu? Presentzialak egingo ditugu. Baina horiek ere izango dira Parrokian, hori da. Bale? Pedrokin. Así que informatzen joango gara. Hori da, bai. Itzeingo deu. Bueno, eta gaurko klasiekin hasteko, gogoratuko dugu pixkat lehengo astean zer esan genunen. Eta zen, asteko aurrenengo egunean, funtziala emakume batzuk Jesusen hilobira, eta zauden kezkatuta, aber harri hori hilobiko harria nor mugitzen zunen, eta gerturatu zianean, gazte bat zeon txuriz jantzita, eta esaten zien, Jesus etzeolaia. Gorpua etzeolan. Imaginatu, ai ama. Ze susto. Bai. Eta esan zioten baita, joateko apostoloen gana, ze Jesus egongo zala beraien aurretikan, eta Galileara joango zala. Hori da. Así que, aber zer gertatzen denean. Aber gaur. Zer gertatzen da. Grabaketan. Atento egon, Adi. Begira, gaur, badakizute zer gertatuko denen, Jesus azalduko zaiola Maria Magdalenari. Eta zer gertatukoa? Zer esango die Maria Magdalenak apostoluei? Eta apostoluak berriz zer reakzio edukiko dute? Sinistuko die? Ez dakigu, irakurri berko deu. Irakurriko dugu Biblia? Bai, ez? Venga. Venga, ba. Lehenengo zin berdeu? Prestatu. Venga. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Hasi beire. Bai, bale. Asteko lehen egunaren goizean pizturik, Jesus lehenik Magdalenako Mariari agertu zitzaion. Zeinengatik 7 deabru bota baitzituen. Ura, Jesusekin bizi izan zirenei berri ematera joan zen, nahigabez eta negarrez baitzeuden. Baina haiek bizi zela eta berak ikusi zuela entzutean, ez zioten sinetsi. Gero, beraietako 2 agertu zitzaien, beste itxura batez. Auzo batera bidean zihoazela. Hauek ere besteei berri ematera itzuli ziren, baina ez zieten sinetsi. Azken mandatua zan, zabaldu berri ona munduan. Azkenik 11 agertu zitzaien, mahaian eserita zeudela eta aurpegira bota zien beren sinesgabetasuna eta buru gogorkeria. Pizturik ikusi zutenei sinetsi ez zietelako. Eta esan zien, zoazte mundu guztian zehar eta hots egin berri ona izaki guztiei. Biblian entzun dugun bezala, hasiera batean Maria Magdalenari azaltzen zaio Jesus. Eta esaten dio, berri ona esatea juteko apostoluai, baina apostoluak ez diote sinisten. Ez zuten sinisten ez. Eta gero berriz, beste 2 pertsonei azaltzen zaie, eta hauek ere juten dira apostoluena esatea, jode, Jesus bizirik dagoela, piztu egindala. Eta hauek ere ez dute sinisten. Ez dute sinisten ez. Eta orduan, 11 apostoluei azaltzen zaie. Hori da, berosio. Eta zer egiten du Jesusek? Bronka bota. Hombre, claro, normala, porque ez diote sinisten inori. Porque esaten du, zer gehiago behar dezuten nahi sinisteko. Claro. Esan izuen bere garaian piztuko nitzala, eta esan zenidaten, bai, baina ez diazute sinistu, orain arte. Claro. Hombre, ez que zaila da hori sinistea, baino, bueno.
Orduan, honekin ze ikasi dugu, zer erakusten digu Jesusek? Jesusek eskatzen digu, apostolei bezala, berri ona zabaltzea. Eta zer da berri ona? Berri ona esan nahi du, Jesus berpiztu zela eta gure artean bizirik dagoela. Bai? Hori da berri ona. Elkarrekin dagoela. Hori Gure da. artean dagoela beti. Beti dago. Momentu txarretan edo momentu honetan, beti gure aldamenean dagoela. Hori da. Eta sinistu egin behar dagoela. Hori da. Fede euki berdeu, bai. Eta hori da ere bai, berri ona zabaltzea da, guk Elizan eta Kristauak egiten deuna, ez? Eta bestei kontatzia, Jesus gure artean dagoela, eta maite berdi degula elkarri, ez? Hori da. Orain, otoitza egingo dugu, bale? Hori da. Venga. Jesus, zure lekuko izan nahi dugu, infartur gure fedea. Jesus, jakinarazi iezaguzu nola iragarri berri ona besteei gure ekintzen eta gure hitzen bidez. Jesus, zure esku ipintzen ditugu bereziki goazen pertsona horiena. Eta gain bukatzeko zengo deu? Abestu. Hala ba. Hau da jauna, egindako eguna, poztuta laitu gaitezen, aleluia. Hau da jauna, egindako eguna, poztuta laitu gaitezen, aleluia. Bueno, datorren astera arte, agur! Kaixo, neskamutilak, behitu, amendakat, aste honetako eskulana. Hau da, horrelako papela egiko duzue, eta behar da, erloju bezalako semiesfera bat. Geziakin, eta hemen egongo dira izena jarritak. Bai? Hau, zuek aber nun zelekutan nahi dezuen berri ona zabaldu, bai? Berri ona apostoloak intzuten bezala. Apostole bezala, Jesusek esaten dit, zoazte mundu guztia, zehar eta hotz egin berri ona izaki guztiei. Adibidez, lagunakin, eskolan, auzoa, herrian, familia. Bueno, hurrengo aste arte, venga, agur!